Baso misto atlantiarra, Kantauriar eskualdean sortzen den baso ekosistema berezi eta anitza da, laborantza baztertzearen ondorioz sortzen dena. Egur ustiapena optimizatzeko, basoen egoera hobetzeko, eta gizarteak horietatik lor ditzakeen gainerako onurak hobetzeko, BMA talde operatiboak basoen kudeaketa aktiboa sustatzen du Euskadin. Etorkizun oneneko zuhaitzak hautatuaz diharduen, goitikako meazketa teknikaren bidez. Proiektuak baso mota horiek eskaintzen dituzten zerbitzu ekosistemikoak hobetzea sustatzen du. Baso horiek karbonoa zenbateraino xurgatzen duten kalkulatzeko tresnak lortzen saiatuz eta neurri txikiko egurra biofindegi erabilpenetara zuzenduz. Halaber, ondorengo taldeen pertzepzioak aztertzen ditu. Baso jabeak, industria, eta haren funtzio ekologikoen azken onuradun gisa jarduten duen gizartea. Helburua, baso masa anitz, sendo eta erresilientea sustatuko duen kudeak eta jasangarri eta dinamiko bat lortzea da.